Eta justo duela segundu bat komentatu egun bezera, hemen daukagu Gaizka Carmona gurekin denboraldi berri honetan, bideojokoi buruz hitz egiteko, batez ere movidak egon direako Unityren kontua dela eta, beraz, hemen gurekin Gaizka Carmona, Gaming Room podcast saioaren zuzendaria, arratsaldeon. Arrastion, Inigo. Zer moduz? Osondo. Osondo. Badirudi, podcastak egitea astu jatala, eh? Ta guzti. Badirudi. Azkenean, hiru hilabete gutxi gora bere izan dire, dira. Naiko dire. Bi hilabete terdi, orduan, ba, bueno. Bai, naiko pasatu da, baina, bueno, hemen gaude berriz. Eta reto berriekin gainera. Eta? Reto berriekin gainera. Erronka berriekin. Erronka berriekin. Zergatik. Ba, neure kasuan, esan doztielako entzuten nabezen hainbat pertsonak, etxein bardo dala basuago bai. Eta astirago. Eta gainera ze deko guiñigo atzean. Ez. Como es ez, como es ez. Me han robado en la cara, como es ez. Hemen hori ez da egiten. Zure sintonia jartzen dugu. Bueno, entzuleak bueno. Gutxi gora bera kokatzeko, baina ez. Ba, nahi baduzue droparen txako musika pila bat igotzea. Entzun Gaming Room, mesedez. Bai. Gero, itzen godu pizkat horri buruz, baina aldenik eta bain, zen movida egonda Unityrekin. Kontua izan da... Inigo, zeuretzak guztia dira movida. Bai, movida garrantzitsua izan da, batez ere... bueno, pertsona askori afeitatu diolako, bai. Enpresako bapatean esan dutelako, hau ez da bidezkoa eta bere eta bere, eta batzuk ere esan dute begira. Jokua... migratuko dugu eta kasu batzutan esan dute ere saltzeari utziko diotela Unityren politika aldaketa dela eta eta hau guztia kontatuta sakontzeko hemen zaude, beraz zehazki bai zure aitza ba movida zera da izatez eskatuko gu lehenengo Unityren txako bi segundoko bizilunea Unity hil egin delako, mesedez? Ja. Naiko, hori da, zehazki. Unityren movida zein izan da, Unityk zituen, ja aurretik, oiko tarifa batzuk, baina oiko tarifa horiek ziren naiko razonableak edo. Izatez, 1.000 euro behin fakturatu dituzula zeure jokoarekin urte baten uste dut, 12 hilabeteko periodoan, zeuk, diru horren zeo zer, Unityri eman behar zenion. Eta, claro, honek zera albidetzen zuen, ba, estudio txikiak eta enpresa txikiak eta enpresa independienteak, pertsona batez soilik eratutako enpresek, ateral zituztela haien jokoak eta egin probak eta egin demoak eta egin nahi zuten eta lehen proiektu bat edo, zeu ere ez zarela developeres ezer, baina, oie, egunen baten txispak jotzen jatzu buruan eta esaten dozu joko bat sortu nahi dut. Eta engonaz bi urte jokoa egiten eta gero aterako dut. Eta izango da gratuito, izango da doainikoa, porque ez dekot kalidaderik bideojoko sortzaile moduan, baina bideojoko bat sortu nahi dozu eta egingo dozu. Eta aterako da de superputa madre sozio. Orduen, ateratzen zenuen, izaten zenituen zeure ganantziak zirenak eta zeure deskarga zirenak eta badau, orduan ez zenuen tres holdetara ertzen, 1.000 eurotara eta zeuk ez zenuen ezer ordaintzen. Zein da oin movida? Unityk instalazio bakoitzagatik kobratu nahi dauala. Eta zenbat, pues dekogu taula bat impresionante, azaltzen dauana, kantitate hori zeintzuk dire esan. Exactamente. Orduen, geuri zer interesatzen zaigu, bigarren atala, oda bigarren lerro beltzaren azpikoa, eta hor agertzen direna da deskarga kopuruagatik. Eta zergatik da hori garrantzizkoa? Oso erraz, porque neuk atera dezaket neure jokoa 20 eurotan, esaterako neuk Unity bitarte sortutako jokoa neuk atera dezaket 20 eurotan. Eta 20 eurotan ataratzen badut, ziurazki ez naz helduko 1.000 eurotara. Baina neuk jokoa ateratzen badut doainik, ba oso posibila da jende askok deskarratzea jokoa probatzeko dana dalakoa. Edo izan liteke, izatea éxito impresionante, eta lortza deskarga pila bat eta dirutza pila bat. Dirutza pila bat lortzen badut, asko ordaindu beharko dut, jade base. Baina, nahiz eta dirutza handia ez lortu, deskargan gatik soilik, ja ordaindu behar da, dirutza nahiko potente. Hola agertzen dan, 0.2 dolar per install, izango itxateke, efektibamente instalazio bako itxagatik,
efectivamente, descarga bakoitzaren artean. O sea, claro. Bein descarga bat dosula, automáticamente descarga bakoitzagatik, zeok ordaindu behar dozu. Eta zer, zein da problema kasunetan, oso erraz, nire jokoa doakoa bada, neuke ezin dut asumitu koste hori Unity ordaintzeko. Claro. Hemen ikusten duzuen taulan agertzen diren datu asko, bueno, gutxi gora bera banatu behar dira. Lehenengo bi lerro beltzetan dauden kopuru horiek, hau da, emerging market monthly rate, hori da aparte, vale? Goikoetan basikoki esaten du kategoria bakoitzan nor sartzen den, hau da, zenbat irabazi behar duzun revenue threshold deitzen dena kategoria horretan sartzeko, eta horren arabera urrengotan jartzen dizu zenbat ordaindu behar duzun instalazio bakoitzeko. Baina gainera, beheko partean jartzen du emerging market monthly rate, hori izango litzateko, instalazio bakoitzeko, ez bazara enpresa handia, zer ordaindu behar. Enpresa handia baino, emerging market monthly rate da estatuentzako, estatu zehatz batzuentzako, adibidez India, herrialde herrialde zehatz batzuentzako. Ostia, ordun, asko txarrago, o sea, claro. Quiero decir, enpresa txiki bat ordaindu behar du 0.20, hau da, 20 centimo dolar instalazio bakoitzeko. Ez enpresa txiki batek, baizik eta Unity Personal edo Unity Plus badeko zu. Unity Pro badeko zu direz beste zenbaki batzuk, eta Unity Enterprise badeko zu direz beste zenbaki batzuk. Zein da desberdintasuna? Unity Personal dela doakoa eta besteak ez. Claro, orduan, minimo izan behar duzu Unity erabiltzeko eta zure jokua garatzeko izan behar duzu Unity Personal. Correcto. Lizentzia izateko eta... Lizentzia doakoa da, kompletamente doakoa, tres hold hauek betetzen ez badituzu. Eta honen arabera, taula honen arabera, automatikamente lizentzia doakoa da, baina deskargak ez. Buah. Orduan, zeuk sortu alko zenuke, zeure bideokoa zeuretzako, y palante, porque claro. Bestelan ordaindu beharko dozu. Eta claro, insisto, zeuk zeure jokoagatik kobratzen baduzu 7 euro, pues agian 7 eurotara 20 centimo kentzea, oie, ni tan mal. Baina claro, Unity kentzen dozu instalazio bakoitzaren dirua tal bat. Steamek kenduko dizu beste bat. Beste plataformek kenduko dizute beste bat. Conclusión, pa fuera. Claro, eta aldaketa guzti hau suposatzen dut justifikazio bat, azalpen bat edo zerbait esan dutela hau justifikazioa zera da azaltzeko. Unity 2014 aurrera Unityko CEOa da EAko Electronic Artsen aurreko presidentea, hori da justifikazio guztia. Osea, ez dago justifikazio gehiagorik. Baina, tuit hori atera ostean, karo, jendea eta komunidade osoak bota zitzaion Unityri, pues jo que se, boikote egitera, a decirles de to, básicamente, eta gauza oso politak esatera, bai. Gauza oso politak eta loreekin batera, porque gustatzen zitzaien pila bat medida. No. Orduan, claro, honen aurrean, Unityk esan zuen, porque egia da ere, atera direzela, bulo pila bat. Tipo, pila bat. Basegoen bulo bat, komentatuko dugu orain, baina basegoen bulo bat, zela instalazio bakoitzagatik kobratuko ebala. Zer esan edo honek, neuk probatzen dut joko bat, orduan instalatzen dut, jarri gaitezke kasuan. Neuk hartzen dut joko bat, aurkitzen dut Steamen, gustatzen jat, erosten dut, instalatzen dut. Karo, erosteak konotatzen dut deskarga bezala, baina gero dekot instalazioa. Orduen, instalatzen dut, 20 centimo enpresari. Bam, taka-taka. Eta gero, neok esaten dut, bueno, ba gustatu jat jokoa, desinstalatuko dut, porque ez dut behar ja, pasatu dut, ez dut behar. Desinstalatzen dut, eta 6 jabete ostean, 8 jabete ostean, 10 jabete ostean, neok esaten dut, bueno, gustatuko litzaidake jokoa berriz jokatzea, berriz probatzea, instalatuko dut berriro, beste 20 centimo. Hori izan teoria, claro, hori da bulo nahiko potente. Orduan, Unityk atera zuen tuita, ora horrean deko zuna, azaltzen ditu puntu konfliktiboak. Gomendatzen diogu podcasten entzulei, bideoa ikustea kasu honetan. Baina lan dabe komentatuko dizuegu. Azalpen guztiak hemen pantaien jartzen nahi ditugulako, eta haien artean justu komentatu duzuna, hemen jartzen duela, ez dela betirako ordaintzen instalazio eta pizkatu dago jaitzen badozu dekozu reinstall charges. We are not going to charge a fee for reinstalls. Hor da boloa desmentzeko momentua. Eta baita ere argitzen dute ere
aurreko taulan ikusi ditugun zenbakiek izango direla zenbaki horietara heltzen diren taldeentzat hemen claro. paragrafo honetan komentatzen dutena hau da claro. Aurreko taula ikusita 200.000 euro baino dolar baino gutxiago egiten badituzu suposatzen da Unitik ez dizula kobratuko. Suposatzen da, baina atea ireki dute. Taula horren arabera agertzen da naizatez, neuk ulertu nahi dodana gitzien ez da 200.000 deskargatik aurrera kobratzen dala deskarga adizional bakoitzengatik 20 zentimo Unity personal dekoten pertsonei. Hori da neuk ulertu nahi dodana, porque diru threshold da 200.000 euro eta deskarga threshold direz 200.000 deskarga. Claro. Hori da logika. Claro, orduen... se gauza gertatu aldaitezke, ba, adibidez, Cult of the Lamb bezalako jokoak, garatzele txikien... Neuk uste dut hau memea dala, neuk uste dut hau koina dala, baina egia da, mazke nada, por jarri duten emoiagatik. Baina neuk uste dut alan dabe, dela nahiko peligroso, porque egia da, hau existitzen dala eta dela un problema real. Orain claro. komentatuko dugu zergatik ez den hain problema real, baina alan dabe. Claro, baina, bueno, haien kasua, esan dute, begira, gure jokua ezabatuko... dugu urtarrilaren lehengoan ez dugulako hau ordaindu nahi. Eta Cult of the Lamb bada oso ona, baina ni dakidanez ez da enpresa handi baten joko bat. Ez, baina movida zera da. Da joko indi bat, baina naiz eta joko indi bat izan dugu éxito pilla. Claro. Orduen claro, zein da problema precisamente hori da problema. Benetan enpresa indiek izatea de repente éxito impresionantea eta aurkitzea ordaindu behar dutela una millonada lortu duten ataletik. Claro. Eta claro, enpresa indi batek lortzen badau bapatean izugarrizko goraka da joko bakar batekin, zer egiten dago enpresa horrek? Pues indi deskonbertitu, hau da, deko diru gehiago jende gehiago kontratatzeko, ofizina batzuk jartzeko, alkilerra ordaintzeko, eta jendeari ordaintzeko, soldata hobeak, eta jende gehiago. Hau da, egin alditu jokoak kalidade handiago batekin. Ta karo, gorakada hori emateko pausua mosten badozu, estamos jodidos. Uh-huh. Hori da movida. Komentatu duzu, arazo honen parte bat izan dela, zuzendaritza aldatu dela duela gutxi, bueno, Unity, bai. Bueno, gutxi duela zehozer kagotxenen artean Unity enpresan eta ez baina izoker John Richitello dago hor bineta malautik bai. Bai. Hori da, zehazki. Eta baina, izatez baina, claro, 2008-tik darama Unity zuzentzen, baina justo orain, 2008-an egin dute aldaketa, zergatik? Horrek ez deko azalpen argirik. Osa, izatez, izan liteke ikusi dutelako, eta egia da Unity 2008-tik gaur egunera, bueno, izatez, 2008-tik gaur egunera joko indien merkatuak eman dau gorakada izugarria oso azkarra, gainera, eta gaur egun ia edonor jarri daiteke joko bat diseinatzera, porque dauz interneten sprite pila bat, dau kode pila bat, dau musika de libre uso pila bat, orduen zeuk hartzen dituzu lau pieza puzzle eta sortzen duzu bideojoko bat, basiko, baina sortzen duzu bideojoko bat. Eta karo, 2008an esegoan onelako potentziarik. Neu alanda be uste dut, enpresei, benetan, Unity ordaintzen duten enpresei, porque nahi dute Planes Pro, Unity ordaintzen duten enpresei, gehiago kobratuz, hau murriztu alzutela, eta kitarselo de encima. Baina, karo, jundira a por los pequeñitos, eta hori da arazo nahiko itxela. Para los pequeñitos, porque son pequeñitos. Claro. Hori da mugida. Claro, baina alanda be, badauz teoriak, esaten dutenak, Unity Technologieseko zuzendariek, bereien akzioen zati nahiko nabarmen bat, saldu egin dutela, kontsumitzaileei berri hau jakitera eman aurretik. Ah, badau teoria bat. Badau teoria nahiko potente. Eta, gainera, horren ondoren, kompainia burtsan jauzi da a lo bestia. Osa, claro. Ez da izan bestia muy fuerte, baina Unityren akzio bakoitzak kostatzen duenerako, bai, ustut saltu, osa, salto egin dagoela, 2019-tik 2011-ra, edo 2012-ra. Dela, salto nahiko potentea, bagoaz, tamainan dietara, akzioak erosteko tamainan dietara. Uh-huh.
Eta, zeuk ondo esan dozun moduan, zuzendarioen artean dago John Richitello, 1987 eta 2004 artean eragiketen presidente eta zuzendari izan zena, eta ondoren 2007 eta 2004 artean zuzendari exekutibo gisa jardun zauena, Electronic Artsen. Oh, baya. FIFAren desarrolladoreak. Eta zer gertatu da Electronic Artsen azken urteetatik, ona? Pues, geudakigula. Eta gainera, como dato, Iñigo, como dato, 2004an uko egin zion kompainiaren finantza jardunagatik. Para ser exactos, finantza jardun txarragatik. Eta jun egin zan. Eta bihurtu zan, zuzendari exekutibo, Juristic Technologiesen, CEO, básicamente. Eta lehena hori ulkurari izan zen, así que guztiek hartu zuten oso ondo, baina ja no. Gutxi gora bera, hau pizkat labur biltzeko eta, bueno, zarean zearen askotan gertatzen zaigu, historia bat kontatzen dugula, ez daukana bukaerarik. Hau da, claro. Bukaera kasunetan ikusteke dago. Oindik ez da existitzen, baina, ikusi da zerbait. Bai, Unitik esan dau atzera bota dala. Unitik esan dau, jaso duten feedbacka dela eta, hau da, jendea matxetegaz, jaso duten feedbacka dela eta atzera botako dutela eta berriz planteatuko dutela zein izango dan haien negozio idea. Baina mobida zein da, haien konfiantza guztia lurrera jauzi dala del tiron. Eta, honen ezaugarri dira, indi kompainia pila bat esaterako hiru esatearen Misgrave, Megacrit eta Robot Gentleman esan aldo zuela. Bueno, ez ditut ezagutzen, ja, baina baita Massive Monster, hau da Cult of the Lamb, eta Inner Slothek, Among Us. Haiek ere, beren komunikatuak kaleratu dituzte, eta ikusi dugu ja da Cult of the Lamben komunikatua, zein izan dan. Izan daiteke DMM edo ez, uste dut ez dela izango, oza, izango dela DMM, barkatu, Unitik ez dagoalako posiblemente presio hauek martxan jarriko, porque orduan se caen al suelo, super fuerte. Orduan, baina izanleik ere Unitik hau argitaratzea, kasu askotan ere gertatzen dela, hau argitaratzea esateko haber nola hartzen duten eta hartu dugu guztio como el culo eta hartu denez como el culo beste neurri batzuk hartzen dira aurretik ja pentsatuta zeudenak eta baliteke oiek begin nahi zituztenak, baina bueno, han hecho algo nuevo sonda. Baina hori da, Apple-ek bere moduan egin zuen bezala, kostatuko da mugikurrak 1000 euro, ez 600 euro, ez, bakarrik 489 zeu pentsatzeko dela merkeago efectivamente izan baino. Ba, estrategia berdin, izan leike, efectivamente, eta de hecho, razerrek egin eban azken razerkonean baita be, baina gero dekogu azken puntua niri gustatu jatala pila bat, eta da, jendea askok, Unitiren aurrean, egin izan dagoena da Godotera pasatu. Godot da baita be, bueno, software libreko edo, beto esan da, edo doako, motorra bideojokoak egiteko. Eta Relogikek, nor da Relogik? Terrariaren garatzaiek, bai. Terraria puntazo, Relogikek atera dute ohar bat, eta oharrak horra laburbirituta urrengoa da, eta ni gustatu jat pila bat, laburbena aurkitu Twitter, eta gustatu jat pila bat. Atera dute, ohar bat ustut dekogula irudia, nahi badozu jarri. Haiek esan dute, $1000 emango dizkiogu Godoteri, Unitiren egungo alternatibari, eta hilero $1000 gehiago ematen jarraituko diogu, erabiltzaiei merezi duten esperientzia eskaini diezaieten. Zaindu eta edan agueita porfi. Así aproximadamente. Eta zergatik esaten dizuet hau? Porque Terrariak bere jokoa ez dau diseinatu Unitin. Erabilet daute beraien motor propioa. Eta landabe esan dute, bueno, emango diogu dirua, porque gure jokoa jonda oso ondo, emango diogu dirua Godoteri, atera desaten motor superona eta erabiltzaiei haien esperientza onena emateko. Bueno, kasu Unity a tu casa. Kasu batzutan gertatzen den bezala, ba, enpresa batzuk ez askok, ez guztia, esan nahi nuen ez guztia, baina realitatea da, ez askok ez dutela haien baloreak mai gainean jartzen, ba, kasu honetan. Eta Terrariak jarri ditu. Horrela egin dute. Ba, oso ondo, en fin, historia hau beste batzuk bezala irekita geratzen da, eta ikusiko dugu zer egiten duten. Ikusiko dugu lau urte barru ere, Epic Games eta Apple-en beraien movida bezala, zabalik jarraitzen dagoen edo ez.
Ikusiko dugu. Ba, hemen kontatuko dizuegu horrela gertatzen bada. Gaizka, ze daukagu denboraldi honetan, zuek ere Gaming Roomen denboraldia hasten sabiz? Ze daukagu berri denboraldi honetan, edo ze egingo duzu, edo ze daukagu? Pues kasu honetan grabazio eguna datu dugu, ez dugu grabatuko barikuetan, grabatuko dugu domeketan. Arratsaldeko seietan, hori ez da aldatzen, lasaion. Euskal Herriko beste guztientzat. Pasatu da igandean, ostiralean baino. Ostiraletik igandera. Bai, neuk ere lehen hori esaten neban, baina aldatu guztien. En fin. Eta hori izango da movida nagusia. Bueno, baita bekar aratuko dira zara programak martitzenean, baina, bueno, martitzenan da aste artean. pentsatu ardot. Baina hori baino lehen entzun ba nahi badozue, badakizue, Twitchera arpidetu da hitza, dios. Twitchera arpidetu, ordaindu, mesedez, porfa. Hori da. Eta entzun alko dituzue inoiz baino lehenago. Eta baitere atalak. Eta dekoguz atal berriak, bideojokoen liburuei buruzkoa eta bideojoko retroei buruzkoa. Nahiko potente gatoz. Ba, bosgarren denboraldian. Hori Gaming Roomen berria, beti bezala, ba hori, aste arteetan egongo dena euskadigital.eus. Aste artean arratsaldeko 7:00 euskadigital.eusen. Hori da, eta Twitchen igandeetan zuzenean grabatzen dena. Arrastiko 6:00. Gutxo gora bera. Bueno, aprox. En fin, arazo teknikoak ez badauz. Programa hau bezala batzutan agertzen da. Eta batzutan. Bueno, geure agertzen da beti. Ze ordutan, amigo, hori beste galdera bada. Amigo. En fin, ba, gaizki eskerrik asko gurekin egoteagatik eta historia hau, Unityren historia kontatzeagatik. Sorte hon programaren lehenengo, bueno, denboraldiaren lehenengo programan eta entzungo gara hemen berriz. Ea podcasta egiteaz gogoratzen hasen. Eskerrik asko zeuei, hurrengo late. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu. Idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatzi diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain.